Bueno, eta hala ere, egin, martxan jarri zen, eta ni goratzen naiz, 7 hilabete pasatuta gero, halako krisialdi bat izan zela, eta eskatu zituzela voluntarioak ateratzeko. Eta nik izan nuen, hau da emeria, ni nahitena da euskera ikasi, bino, denbora apenas daukaten, eta hau, eta nire burua eskini nuen, eta 2 urtetan, egon nintzen paruan, langabezian, egon nintzen, 2 urtetan, baina egia esango dizuet, inoiz baino lan gehiago egin nuen 2 urteetan. Gauza egin artean, preparazio gisa banituen 3 gauza. Bata zan, Quintanaren hiztegiak buruz ikastia. Ez zure komentatzen. Nik pesatzen dut hori arikeria badala, baina, ondo etorri zizten. Gara hartan. Eta sinesten ez duena, hemen ditudu probak, nahiz da ekarri dut, eta ikusten dezuten, hemen barruan dena sinalatua, eta lerrondo. Gara hartan, egia esango izan, buruz betien, oaina erdia astuta izangoen. Gero ez dizue pasako, izan arkeologiko bat ere izan daiteke, egia esango izuen, 50 urtekin sobrekoluzia pasatu nuen, eta kokin bazinu bat elitzakea harrituko hemen itxatxikita egotia, eta zure kutsatzea. Hemen duzute proba, nik noski ez dizue komentatzen, eta gehiago esango dut, zuen ni baino azkarrago zeate eta ez dezute alakori egingo. Baina, bai, ondo etorri zitzaidan, beste alde batetik, zergatik, borrondatea lantzeko, gutxienez, borrondatea lantzeko, ni egonatzen nahi, goiztan bazate bizen ditzara, eta gero nire burari galetu, eta hitz bat, eta hola tapatu, eta hola ginen ditzara. Bueno, ez dizuet gomendatuko noski zehago. Baina, borondatea lantzeko, gero novelak egiteko, borondatea behar berrezko. Eta oso ondo etorri zitzaidan. Askotan, horri kaletik noanean, neskamutiak, estiak eta jo egizten izaten diate. Bueno, ni antza izan dezaket, genio bat, eta genio bat izatekotan borondatearen genioan ez. Eta hor egin nuen, borondatearen ariginaz, esan dizuet, nore ikasi nuen, eta alde horretik oso ondo etorri zitzaidan. Bueno, bigarren zera, egin duzen zait, Quintanari, gainera, Quintana eta Joseba Togar, beti izautzen dugu Quintanaren hiztegia, ez? Bueno, bigarren asmoa zan, Resurrezio Maria de Azkoren, Euskal Herriaren jakintza, lautomo dia, eta horien neurean atzea. Eta hori oso ondo etorri zitzaidan. Hor balia sotitzak, gero ipuñak, gero ohiturak, eta hori oso ondo etorri zitzaidan. Liburu hori irakurri izan ez bano, ezingo nuen idatzi Polidoroaren ostoak, eta gero Babilonia. Eta orduan, baten batik esango balit, haizu, ni badoka horako gogua Euskal Herrian horako zan, eta ikasteko, eta ohiturak, eta ni biziki komentatuko nioke. Liburua oso ondo dago, eta ni bintzat, atera ginoan etekin.
Eta hirugarren asmoa. Hirugarren asmoa ere hemen dago. Eta hori izan zen, Axularren gero, haren prosaren sekretuak nire garatzeko bidean jartzea. Hori izan zen nire azkeneko alegina, orte bidean. Baina hori esplikatzeko, hirugarren asmoari dagokionez azkenik, baina atal honetan gaiari heldu eta luzatu beharrean nagokizue. Hain barrutik eta hain bortizki astindu ninduen Axularren gero paregabeak. Baina hori esplikatzeko, mirariak esplikaziak ezinak dira definizioz, amari gertatutako anekdota bat kontatuko dizuet, orain eskuartean dudan novelaren pasarte batean, erabili dudana eta kontu hau ulertzen lagundu diezagokena. Ama saio betekoa da, Elgoibarreko auzo batekoa, zan, eta hamaika urte zituela, beraz, 1915, 16, hortxe inguru hortan, amak agindu zion, joan zenila pitzer batekin hurbila. Eta ama bilatu zen, etxetik 200-300 metrora badago zea bat, iturri bat, eta abiatu zen arantz. Eta agintua da, bat batian, entzun zituen hots batzuk izugarri. Eta ama beldurtu nintzen, oso horiek esperi zituen goiko. Eta atzera begiratu zuen, eta are gehiago beldurtu zen, zergatik argi itsugarri batek itsutu zuelako. Eta amak kontatzen zigun, pentsatzen zuela Anbotoko senyoria zala eta Anbotoko senyoriak eramango zuela egan. Gero, ez dakit bere zorionerako edo zoritzarrenerako konturatu zen esplikazioa erresa zuela, ura izan zen saio bentera iritsi zen lehenengo automobila.